Atxaldeon pasaia, pasaiak agian, ta bereziki San Juan perla bat badian. Santa Geda bezperan gu ere abian, makilak ideietan doinuak arian, ritmoz kanpora baina zuen atarian. Pasaidon Ibaneko Bixi-Bixi elkarteak 5. bertso saioa antolatu zuen otsailaren 4an, eta Juanma Berasategin entzun ziren bertsoaldiak ekarriko ditugu aste honetako programara. Baina ez da programa honetan ikusiko dugun saio bakarra. Añorgan energiarekinekin izenburupean kantatu ziren bertsoaldiak ere eskainiko dizkizuegu. Gozatu. Uxue eta Unai, lagunak zarete. Uxue, Unaik sekulako tabarra ematen dizu, ekologia dela, klima aldaketa dela, energia berriztagarriak. Aspaldiko partez, afaltzera gonbidatu zaitu bere etxera. Eta jabetu zara, Gabonetako zuaitza eta argiak kendu gabe dauzkala oraindik. Hilabete eta gehiago pasatu den arren. Diskurtsoa eta iniziatiba daukazuzuk potentea, kalera irten ta konbentzitzen ibiltzen zara jentea, etxera sartu eta ara horpinu plastiko tentea, militantzia ere daukazu pixkat intermitentea. Notizietan izaten dugu magina bat kontrabando, gaur egunean ikusten ditut berdin hemengo eta hango. Kontzientziatua nago zeharo, gezurrik ez dut esango, baina uxue hauek itzaltzen aurrena ez naiz izango. Besteen bizkar pixua jartzen asko bizi da planetan, ta fijatu naiz sabai horretan txintxilika girnaldetan. Ez dut esango koherentea izan behar denik denetan, baina gutxinez atzik ez sartu nire kontra esanetan. Zenbat industri dago atope eta etzaie inporta, Ukranian emisil jaurtitzen dabiltza elkarren kontra. Argiak berriz kalean aurten, ikusi ditugu tropa, eta mesedez nere pinuai kulpaigetza jozu bota. Oraindik ere izan daiteke festa gau bat magikoa, laguna zaitut eta zurekin dut konpromiso tinkoa. Soilik azaldu nahi noko nizuke etzela oso logikoa, argi guztiak briz-briz eta jantofu ekologikoa.
ekologikoa. Aizu usue bide horretan nik ez dut egingo lanik, argirik gabe nahi alninu zunegia garbi esanik. Ez nizun esan bide horretan egingo gendunik planik, ta barka baina ez du ematen tofua jaten dedanik. Iruñera etorri gara, Aldezarreko Santa Ana plazan egingo dugu gaurko hitzordua. Koko xuriek eta koko beltzek hartuko dituzte karrikak otsailaren 19ean, Iruinkoko ospatuko baitute. Egun handiari azken ukituak ematen ari diren honetan, Igitz Iriart eta Aritz Ibainezekin jarri dugu hitzordua. Konta iguzu, zer da Iruinkokoa? Bueno, Iruinkokoa da plagio txiki bat. Azkenean, batez ere Nafarroa berean, Lapurdin eta Zuberoan inauteriz egiten diren libertimenduen Iruinerako egokitzapena. Ustez, kontrajarriak diren bi banduen arteko diskursotik eratzen da trama, esan dezagun, eta oroz gain, esan nuke, euskeraz gertatzen den besta handi bat dela, Iruinkokoa guretako behintzat. Eta nola sortu zen honekin guztiarekin hasteko ideia? Jose Miel Birador pastorala sortu genuen, Jose Miel Biradorri omenezko pastoral bat. Hori pasata, hemen Karrekirin ondarruk esan zigun, Baionan gaztetxean, Zizpa gaztetxean eginen zitela Baionan libertimendua, eta bazuela hola pentsatua agian onera ekartzea. Hemen ere ikusi zen pixka bat, inauteriak badira, presente dira Iruñean, asteburua bada, Aldezarrak antolatzen ditu inauteriak, baina agian falta zitzaigun pixka bat hitzaren lekua eta hizkuntzaren euskararen tokia da momentuan, eta bazen beraz hor, libertimenduaren bizkarrizur hori hartzeko posibilitatea eta onera ekartzeko. Aste honetako albistea da, abiadura handiko trenaren tunel bat leze txiki barruan egin dutela. Euskal Herrian giza aztarnarik zaharrenak topatu diren lekua da, Arrasaten dagoen kobazulo hori. Zuek zarete Maialen eta Amets aurkikuntzaren berri eman duen espeleologia taldeko bikide. Berdinekaingo zaldiak alaparetako atzapara, iraganeko ondorea ez beti nahi dute biarra, eta tunela eta zuloa bide zuzenta zeharra. Euskal Herrian leze handi bat da, leze handi bat bakarra. Kronologian trazatuz gero iragan alderantz marra, leze txikiko sabaietatik estalaktiten negarra, eta ondoan trentunel baten hormigoi basa zakarra, horra hemen biadura, baina denbora bakarra. Agintariak hartaburuta jendea igual gana du. Gizarte honek aurrera itxua handia du. Kultura bada gugen jeina da, diztira eta goigradu.
Ze ondareak ze balio du, sosik ematen ezpadu. Tren berri bati hortxe dabiltza, lurbideak erdibitzen. Eta denbora akzeleratuz mundua eskuan biltzen. Taleze txikin su baten bueltan gauero ziren hurbiltzen. Progreso honi deritzo baina haiek zekiten bizitzen. Baina txetea egin behartzen konstruktorak dira jabe. 2000-rako, 10-rako, 20-rako 3 abe. Oain 30 esango dute edo geroagoare. Atxet egiten dutenerako bihurtuko da ondare. Gogoan daukat iragarrizun ardantzan zarran txamarra. Urkuluk ere aipatuko zun noizbait 2010. 2050 bukatu liteke marra, hain tren azkarra izateko ere ez alda motel xamarra. Emanaldi honetan ekitaldi festa ez dakindola deitu aldi egon, ze elementu daude, zeintzuk osatzen dute? Bueno, elementuak dira alde batetik badira pertsonai ezberdinak, alde batetik daude kokoxuriak, horiek dira dantzariak eta lagunduak direnak izurritearen fanfarrearengatik, hori da musikari taldea. Gero badira koko beltzak, horiek dira zirtzil edo gero antzerki jokoa egiten dutenak plazan. Eta gero bada beste saldo handi bat, koko fauna deitzen duguna, hori karrika inguruan gabiltzanean goiz-goizetik, horiek dira pixka bat Iruñarekin lotura berezia duten pertsonai batzuk, prozesu horretan bururatu zaizkigunak. Eta gero plazan mustra, eta mustra hori izaten da olako sekuentziazio batean, ez? Dantzariek hartzen dute plaza, gero heltzen dira koko beltzak eta plaza ebasten diete, horiek dira, bueno, pues izurritea pixka bat, irudikatzen dutenak edo eta Iruñan urtean zer gertatu diren trapuzar horiek garbitzen dituztenak plaza publikoan, eta gero bertsolariek epaitzen dute ikusi duten hori. Pare bat aldiz aipatu duzue, libertimendua zuen eratze batean jarri zen dutela edo Iruñera ekarri barri izan zen dutela. Libertimenduak egia da landa ere muetan gehiago ikusten dira, edo Iruña bezalako hiri handi batean. Beraz, suposatzen zuen libertimendu honera ekartzea, ezin ginoela jolastu, landa eremun batean jolastuko bagina bezala. Libertimenduak erantzuten zuen behar bateri, amankomuna dena han eta hemen, eta da belaunaldi batzu elgar trinkotzea, jendeak elgar ukitzea, euskararen bidez noski, eta behar hori edo heldu leku hori berdina zen han eta hemen. Baina egiteko formak adibidez ez dute gure ustez ez zuten balio bermoduan han eta hemen. Unai, bazoazu, pixkanaka, adinean aurrera, eta mende erdia betetzeko ere etzaizu, asko falta. Beti izan zara erromantiko idealista bat. Mundua aldatuko zuela uste zuen belaunaldi hartako kidea. Eta ez duzu galdu, espiritu hori. Gauzak berrerabiltzea garrantzitsua dela iritzita, zure azken proiektua bigarren eskuko gauzak salerosteko denda bat zabaltzea izan da, duela gutxi.
Eta zuek bostak Unairen lagunak zarete. Eta ez dakit justu horregatik, lagunak zaretelako, edo Unairekin errukituta, edo kontua da Unairi zerbait erostera etorri zaretela. Idealista.eusek du saltzeko afizioa, nik gustuko dut literatura, ta neuronen frikzioa, ta maite dut aresti, ez da saltzen garesti, letzea dut bizioa, baldaukazu Harrita Herriren lehenengo edizioa, baldaukazu Harrita Herriren lehenengo edizioa. Berak aresti esan du eta begininiak brillatu, nere burmuina atzera bueltan, nahi zuen korapilatu. Saltzean un helburu, nik 11 liburu, ta hortxe ditut pilatu. Bertan badala uste dut eta joanta zer horrek bilatu. Bertan badala uste dut eta joanda zer horrek bilatu. Abilatzeko lana zutzate, izan dadin segurua, naiz nik ez izan irakurrita, Uxueren kopurua. Agirretar anaiak, kanturako doaiak, neukan disfrute purua. Baldaukazu oi prestatzeko, hartu zenun liburua. Baldaukazu oi prestatzeko, hartu zenun liburua. Orduan sarri egoten zera, bianai hori begira, ez erroberik egiteko zuk, ez aldaukazu sikira. Esan dezunez gero, erantzungo dut bero, liburu batzuri tira. Bakarrarekin ez da nahikoa, hortako asko behar dira. Bakarrarekin ez da nahikoa, hortako asko behar dira. Aurreko denei demandei ondo, erreparatu diezu, beraz 5. saiakera bat, igual egin dezakezu. Unai bitartekari, nahi bazenukeari, leku honean zaudezu. Ahots eder bat lortu nahi nuke, anaiana baldezu. Ahots eder bat lortu nahi nuke, anaiana baldezu. Egia da bai nere anaiak,
Badu 11 bertute, ta berarekin ikasi dut nik, pausoz pauso, urtez urte, saldu dugu ahotsa, sarrita hau da poza, txalo simple batzun truke, baina Eli gaur aukeran balitz, erosi egingo nuke, baina Eli gaur aukeran balitz, erosi egingo nuke. Aita semeak zarete, Andoni. Aita eta Sustrai semea elkarrekin bizi zarete. Sustrai, gaur lanetik ohi baino lehenago etxeratu zara, eta han aurkitu duzu aita mantapean, sofan, telebistari begira. Sustrai, berehala ohartu zara aitak mandoa hartu eta ikusten ari zen katea presaka aldatu duela. Sofan zeukan postura etzana berehala zurrundu duela. Grazia egin dizu, Sustrai, eta bere ondora hurbildu bezain laister galdetu diozu. Zemuz, aita, ze berri, telebistan? Somatu nauzunean atzetik begira, mandoa hartu eta dena itzali dida, baina esplikazio bat emaidazu tira, zer moduz doa zure pelota partida. Ba esplikaziotan zer horrek lagundu, pelotatan nirea ditugu bi mundu. Seme etzeralako nigandik urrundu, zurruna etzan data etzana zurrundu. Barka eragin badizut lotsaren aizea, baina pelota kontu honi epaitzea. Nahi zenuen txokoan lasai jarraitzea, baina ahaztu zaizu zabala zaintzea. Bueno, honekin seme eztabaidak buka, sorpresa izan dala ez dezaket uka. Urrena etor zaitez banator oiuka, nik baino lotza gehiago pasatu dezuta. Babai onartzen dizut lotsatuta nago, horrelakorik ezin nezaken itxaro. Aita oiu egin dizut bai banator klaro, baina sonotonoa mai gainean dago. Ama joan zen eta ni nago zelibe, baina edo zertako ezote naiz libre. Bestek aritzen dira, aritzen naiz nire, bestela zinakete oita bizenide. Herriko komunitate energetikoan sartu berri zarete biok.
Gizonezkoak eta adin batetik gorakoak dira orain arteko kide gehienak. Gazteagoak, zuek biok. Gizonezkoa Beñat eta emakumezkoa, Uxue. Jabetu zarete, hasi direla pixkanaka Beñaten iritzia kontuan hartzen. Zuri ordea, Uxue, gehiago kostatzen ari zaizu zure ahotsa entzunaraztea. Praktikak ta usteak, aizeinen aparte batetik besteraino, bada nahiko tarte juzkatzen gintuztenik, gubiok bi parte enintzen konturatu, zu etorri arte enintzen konturatu, zu etorri arte. Talde gehienetan gertatzen da ala pandemia hau baita, luze eta zabala uste dut aspalditik, sufritzen dudala, señoro energia tradizionala, señoro energia tradizionala. Leku aurrerakoian gu ustez gaude baina trakestu zaigu, nere arabera egoera ikusita, hauxedet galdera noiz sartu ote nintzen ni hauen klubera, noiz sartu ote nintzen ni hauen klubera. Horrelako xea da gure harremana, mundu bat tokatuta, aspaldi erdi bana, bertsolaritzan ere egin dugu lana, aldatuko ditugu pixkana, pixkana, aldatuko ditugu pixkana, pixkana. Baina lehen ere izan da, horretan etenik, ez uste oraindik puntu, horretan gaudenik, konponduko dugu bai agian azkenik, azkarro izango zela, pentsatzen nuenik, azkarro izango zela, pentsatzen nuenik. Andrazkoak isiltzen, haizen bat bertute eta pontifikatzen, jada zenbat urte, isilarazten naute azkar eta kutre, ta gero amalurra aipatu ohi dute, ta gero amalurra aipatu ohi dute. Zatiak saiestuz astiroko asfaltan, itxaso zabale. Bueno, eta goizean orduan Aldezarrean puska jaso eta gero hemen plazan emanaldia. Konta dezakezue pixka eta aurtengo emanaldiak zer esango duen edo gidoiaren zatitxo bat aurreratu behintzat? Ez. Ez? Ez. Bueno, kontua da hortan datza, ez? Pixka bat nola urtentzear koko beltzak eta koko xuriak bakoitza bere lanetan dauden, elgartzen badira ere elgar ondotik, baina urtean zehar hemen gertatu diren historiak jorratuko dira plaza gainean. Guk adibidez ez dakigu ere ze gertatuko den, guk ez dakigu ze esanen duten plaza gainean, eta guri ere irrikatxe zerbait edo gogo zerbait pizten digu ez. Eta oso garrantzitsua da gogo hori edo sekretu hori esanen dugu mantentzea, ze horrek segurtatzen baitio ere bizia ininkokoari eta jendea etorriko dela euskaraz zerbait entzuteari.
beraz ikusi nahi duenak, etor dadila ikustera, otsailaren 19an. Hori da. Gero, aipatu nahi nintzen, musikariak, dantzariak, bertsolariak, antzesleak, danetarik zaudete, sorkuntza arloan, nola elkartu zineten eta nola egiten duzuen lan elkarrekin? Bueno, hor elkartu gintuen Iruinkokoak, berez ekimena bultzatzea erabaki genuela, hasi ginen pixka bat ateak jotzen ez, taldetxotan bildu eta bakoitzak bere ideak bota, batzuk baztertu, beste batzuk onartu, beste batzuk osatu. Eta hola, poliki-poliki, lehenengo urtean ja sortu genuen olako gutxieneko bat, eta gero urtetik urtera beti doaz gauza berriak ateratzen. Zer da prestatu behar dena, gero hemen emanaldia egiteko? Hori da, jendeak ikuslegoak emaitza ikusten du, baina guretzako Iruinkokoa bada aitzineko hilabeteak gehien bat. Azken eguna da, askapen bat, agian edo ez, hilabete horien lanaren ondorioz agertzen den zerbait. Baina esan nahi dugu, esan behar diegu gure burua ere noizean behin ez, jada ari garela ongi pasatzen eta gozatzen hilabete horietan ere. Hori uste du garrantzitsua dela esatea. Azten gara normalean, urri aldean, urri bukaeran edo, esaten dugu bat abesteari, igual bileratxo bat, ensaioak hasten dira gero azaro bukaeran edo azaro erditxoan, segun urtea. Eta hor, astero, astebururo, elkartzen gara, koko xuriak eta koko beltzak. Miren Azkarateren erbesteratuen aurrak, liburutik pasarte bat irakurriko dizuet, eta horixe izango da abia puntua. Hortik zuen hausnarketa. Zapirain Etxaniz familiaren pasartea dau, Mirenen liburuan ageri dena. Xanti Zapirain aitak gazterik aldegin behar izan zuen Hendaiara altzatik. Han ezagutu zuen Pili, emaztea, eta han jaio ziren 2 alabak. Xanti 10 urtez egontzen Hendaiako etxean, euren etxe propioan ezkutatuta. Ipar Euskal Herrian gal erakunde parapoliziala errefuxiatu politikoen aurka atentatuak egiten hasi zen garaitik hain zuzen. Xantiren emazteak eta alabek ohiko bizitza egiten jarraitu zuten ahalik normalen, etxean ezkutatutako senarrik eta aitarik ezpalute bezala. Eta Xanti non zegoen etzekitela esaten zioten hirurek mundu guztiari. Eta aurrak ziren artean, 2 alaben haurtzaro osoan egontzen aita etxetik ateragabe. Gezur erraldoi batean bizi zirela kontatzen dute. Bai, alabek eta baita amak ere. 10 urtez etxetik ateragabe. Boterea eta goia eta bea ez da izaten moldakor, ta ez hiltzeko bihurtu behar nor bere etxean sator. Nor da zure aita eta ez dakit, esaldi hain xume bator. Isiltasun hau 80 ez gerra zibiletik dator. Kalenagotik beste destinu bat ere baina barmena, norentzakoa zen politika eta zilborrestena. Noren bidea zen publikoa eta norentzako barrena. Zenbat amak ta seme alabak sostengatu duten dena.
ta memoria hor geratzen da biarretziko etena. Hor puskatzen da gatazka baten zentzua edo txurtena. Pixu zaila eta pixu handia izaten baita urtena. Ta oraindik ez da aski kontatu isilarazi zutena. Ume aiei kendutakoan aita deitzeko baimenak, zenbat dardara sortu zituen gure gatazkaren trenak. Horregatik hain garrantzitsuak liburuak mirenenak, ikusezinak ikustarazten alegintzen diren denak. Beñat, Añorga asko aldatu da zure bizitzan zehar. Besteak beste, denda txikiak pixkanaka nola itxi dituzten ikusi duzu. Eta kilometro gutxiren bueltan, saltoki handiak, bata bestearen atzetik, nola ireki dituzten ere bai. Umea zinela, oinez erraz moldatzen zineten eguneroko erosketak egiteko. Orain, derrigor behar duzue, garraio bideren bat, erosketak egingo badituzue. Naizta diskursoz babesten degun, denda txikia sutxuki, gure kotxean ara aurrera, mugituko gera aurki. Zentro komertzial bat bihurtu da, ezinbesteko barruti. Dena eskurata dena azkar, nahi baikenuke eduki. Ala gabiltza astero hurbilen, ta elkarren gandik urruti. Orain kejaka eta negarrez ezin hasiko naiz tira. Sarri nik ere egin dedana orain artean hori da. Baina bilatu behar genuke aldela alternatiba. Hau lo auzo bat bihurtu aurretik, beste askoren neurrira, eta auzoak zertako dira, bizitzeko ez badira. Bai entzun dugula, hemen Iruñan eta Iruñerrian euskaraz programatzeari kontrakultura edo ere esan dakiokela, eta nola ikusten duzu ez zuek hori? Ba, bueno, nondik behiratzen zaion. Esate baterako gure kasuan, Pamplonan, esan dezagun, ba, Iruñkokoa pasatzen da oharkabean, esan nahi dute euskaraz egiten dugu eta lasai samar. Iruñan, esan nahi nuke, hor Iruñkokoa badela kulturaren parte bat, ez? Eta plaza honetan ere pixka bat horregatik hautatu genuen, ez? Da etxe bizitzen gibelek egiten duten plaza bat, ez da Gazteluko plaza, esan dezagun. Eta orduan
pixka bat hor dago gure, ez dakit, ekimen honen filosofian hori, ez? Pamplona den hortan, plaza izkutu batean gertatuko da gauza bat euskeraz, eta hor biltzen da komunitate bat, eta zentzu horretan bai, baina gero komunitate horrendako ez da kontrakultura, da kultura bete-betean eretako. Oztopoak ere izango dituzue tarteka olako gauzak antolatzeko garaian, ez? Uste dut, oztopoek on asko egiten diotela Iruinkokoari ere. Ze ideia hori da, pixka bat, bi urkeria hori oso ona da Iruinkokoarentzat, ze Iruinkokoa gero eta azkarrago aterako da hortik, ze esan nahi du Iruinkokoan dagoen jende guztiak behar duela elgarrekin erantzuteko modu bat aurkitu edo imaginazioa ibilarazi. Beraz, bada hor, Iruinkokoaren alde satiriko eta biurri hori, arrapaizin hori. Uste dut, oztopoek haunditu bakarrik eginen dutela Iruinkokoa, haunditu. Euskarafobiak indartzen gaituela neurri batean, guazen guztiok horien kontra, hori ere bada. Beraz, hemen txartzen den dozein euskaraz ari da, jantziak egin dituen edo josi dituen pertsona horietatik, musikariak, noski antzerkilari eta dantzariak, logistikako jende guzia, baina gurekin harremanetan gauden jende guziak ere jai batzordeko elkartean, agian denak ez dira euskaradunak, baina beti tratua dugu euskaraz plazara baliatzen dugu hemen aritzeko, euskaraz eskatzen dugu. Edo oialak erosi behar izan ditugunean, euskaraz saltzen duen denda hortaragoaz. Bai, elkarrezagutza Iruinkokoaren baitan egiten bain bada, euskaraz egiten da. Eta beraz horrek erran nahi du ere, bi pertsona horien arteko lehen harremana euskaraz izan dela, eta pentsatu daiteke beraz ondokoak ohiturak bederen euskaraz egin dira. Sekula Iruinkokoa ikustera etorri ezen norbaiti, zer esango zeniokete? Bueno, esanen genioke, nahi baldin badu etor dadila, gero egun horretan berean ere garaziko libertimendua dela, beraz, berak hauta dezala, ia originala edo fotokopia ikusi nahi duen, fotokopia ere polita da. Eta ikustera baino gehiago etor daitezela alba da, edo txipa jar dezatela, bizitzera etortzeko eta parte hartzera etor daitezen, ez? Gomendatuko nioke goizetik etortzea, ez bakarrik plazakoa ikustera, eta murgildu dadila hor, eta gero atera ditzala, gero bueltako bidean bere hori, konklusioak. Otsaiaren emeretzean hemen ikusiko dugu. Eskerrik asko. Santa Ageda bezpera izateaz gain, otsailaren 4 minbiziaren nazioarteko eguna ere bada. Eta zuek biok bularreko minbizia duzuen bi herritar zarete. Kezkatuta, nekatuta, amorrazita zaudete onkologikoa hartzen ari den norabide desegokiarekin. Diagnostikoa jaso aurreko onak eta arak analitika zuen herrian, ekografia erresidentzian, biopsia onkologikoan, tratamentua hasi bitarteko egunak eternalak, itxaron zerrenda amaigabea, gaur ere bazoazte kimioa jasotzera, eta medikuak ate aurrean protestan ari dira pankarta atzean. Diagnostiko bat bihurtu zen, beldurta ondoren malko. Orain arropak min egiten dit, ta bota behar dut talko. Aterantz goaz, giroa dago bizentzutan barrurako. Sendabiderik topatu arte, osasungintzarentzako. Aspaldi dantzan jarrita dugu, nerbioekin sabela,
Batzuk bular bat daukagu sobran, bestek aldiz gibela. Egunkaritan irakurtzen dut, ez dut ulertzen bestela. Eta alere sinistu nahi dut esku honetan gaudela. Nora joan maiz begiratzen dut, lehen solairuko mapan. Gero kimio pixka bat jaso, ta ongizatea faltan. Nola bilatu konfiantza hori, barne beldur zalapartan. Eskuak hotzez geratzen zaizkit konfidantzaren pankartan. Beraz eskuek ere pankartan egiten dizute dardar. Ta bihar ehun izango gara, naiz eta gaur garen 10. Gure aldetik naiz da indarrez gabiltzan jamak alxamar. Eskuinerantza doan herri hau zuzendu dezagun azkar. Uztailean egingo dira bertso udalekuak, eta bertan begirale zuzendari edo sukaldari izan nahi baduzu, adi izen ematea martxan baitago. Amaiurren, Irainetan, Larraulen eta Zuhatzan izango dira aurtengo egonaldiak. Begirale praktikak egin nahi dituztenentzat ere zabalik dago deialdi hau. Sartu irubebikoitza.bertsozale.eus atarian eta eman izena otsailaren 20 bitartean. Demagun zuek, batzuk goizean ibili garen bezala, orain ere hariko dira zenbait bazterretan, zenbait kale eta herritan, Santa Eskean. Eta horretan jarriko zaituztet, zuek, demagun zuek bi kopalari zaretela amets eta sustrai, eta atzeko 4 kide hauen etxeetan jo duzuela, aldaba. Zer nolako harrera egin dute? Zarautzaldera iritsi gara, ta begira ate honi. Galde dezagunea Milagros etxean dagon Andoni. Galdera egin dugu Milagros, zuk esan duzun bezala. Esan digute etxean dago, baina sofan dagoela. Baina alperrik egin dugu sustrai, Zarautzaldean galdera. Txapeldun zarra ahaztu eta guazen Oiartzun aldera. Oiartzunera joan beharko dugu, Andoni xurra denez, borondatea haundia dauka, baina dirurik batere. Mesanotxeko kajoitik beraz, eta jaso dugu ara. Oiartzuarrekin zuez fiatu, bilete hau falsua da. Oiartzuarrekin dena izaten da, ez doan ta ez debalde,
Nik bada ezpada ez dut egiten, ez kontra eta ez alde. Beraz getari hartu dezagun, orain guk begien maukan, ea usuek bere etxean bisiguren bat badaukan. Bisigurik ez digu ekarri, txampona ere doidoia, oain usueri deitzen diogu getariko arratoia. Alperri gabiltz ate joz eskatu eta eskatu, kartelak dio idazten nago enazazu molestatu. Molestatzeko asmorik gabe, jaso du bere burua, ta firmatuta eskaini digu bere azken liburua. Orain bideak eraman gaitu, biak Hernani barrena, ni bada ezpada enaiz ausartzen, zeusartu zaite aurrena. Akojonatu egin naiz baina, sartu naiz atean barna, ze txapeldunak izan behar du, diru gehiena daukana. Bere txapel bat ola bota du, txuleri osoan hobeto, eta barruan hile frasko bat, implante bat egiteko. Bere txapela eta hile fraskoa, bota du nola aizea, ze maialeni gustatzen zaio besteok humilatzea. Amaiaren atari onta, heldu nahi zeure orpotik, ate hau nola itxiote du barrutik edo kanpotik. Ez daukat garbi baina begira, jakintzazu nagoena, berriro gai bat jarri du berak soilik ulertzen duena. Eta Amaia zorrotz ari da barrutik geure artean, honek bi begikabitzen ditu mirila txiki batean. Baina dirua bota diguta goazen geure etxera, sinonimoak ditugulako Amaia eta bukaera. Ni Iñaki Lertzundi naiz, Ondarrutarra. Ondarruko bertsutan bertsozale elkarteku, bertso eskolako kidi. Eta bertsoaldi gogokoena edo kutxunina dakat, 1987ko txapelketan izan zen, usten dut. Final erdiak edo laurdenak izan zinela beran, Unai Iturriaga eta Andoni Egaina. Ofizioko lan bat izan zen, justo Andoni ipuin kontalaria eta Unai Iturriaga beran semi. Eta oso hiltzatut egatu azta bertsoaldi hori, beran Unai Iturriagak emotzan erantzunak atxik bat ez. Zu, Andoni, ogibidez ipuin kontalaria zara. Eguna lanean pasa eta neka-neka egina etxera sartu orduko, Unai, zure seme txikia hurbildu zaizu ipuina kontatzeko eskatuz. Ipuinek badute berezko txinparta, bat leuna da, bestea enbata, egun osoa pasa,
Dednik zirti zarta, ipuinen kontu hau, ipuina data, bestentzat soberan dut, ta zeuretzat falta. Bestentzat soberan dut, ta zuretzat falta. Etxetik joaten zara, goizean goiz laster, kanpoan badaukazu, oreta esker, lanean jardunean, horren beste bazter, etxera heldu eta zerbait da biloker, maite zaituztenentzat ez alduzu ezer. Maite zaituztenentzat ez alduzu ezer. Pamplona den hortan, plaza izkutu batean gertatuko da gauza bat euskeraz, eta hor biltzen da komunitate bat, eta zentzu horretan bai, baina gero komunitate horrendako ez da kontrakultura, da kultura bete-betean. Zapatak zorua